Euskua erabiltzeko sare berriko kide izan behar da, txartela hartu behar da beraz lehenik, eta gero ditugun euroak trukatzen ditugu azparneko gasna saltegi honetan bezala. 100 euroren truke, 100 eusko ematen dizkigute, eta gaurtik iparraldeko 180 saltokitan erabilditzakegu. Tokiko ekonomia hori berriz bultzatzea, beraz komerzio tipiena, nik uste dut gaur herri eta herritar eta autetxe gehienek abandonatu dutela herri tipien eta komertzioaren ideia hori supermerkatuen parian. Frantziako udal batzuek tokiko moneta erabiltzen dute diru laguntzak ematen dituztelarik segurizateko diru publiko hori hirian bertan tokiko saltoki txikietan erabiliko dela. Kafi hartzen alduko hemen azparneko beste bi ostatutan, telefonak ere erosten alduko ditugu eta ordinagailuak, beraz bada. Atxemaiten dut eskoarekin, ono pixka bat euskaldunago egiten gaituela horrek ere, eta gure nortasuna erakusten duen beste keinu tipi bat. Euro bat eta 20 euro arteko 5 bilete atera dituzte denera, jatetxeetan erabiltzen diren txartelen eta mundu osoan dauden tokiko moneten adibidea segituz. Orain ikusi beharko da euskoak nolako edadura hartuko duen, Europako zenbait lekutan tokiko monetak gehiago erabiltzen dira euroak baino.